Bai, egun mai inguruari ekingo diogu, hasiko gara bigarren mai inguru iragarri bezala, mai inguru honen berriak, hizkuntzaren, kasu honetan euskararen, erabilerari behiratzeko aukera ematen digu. Hori guztia kontuan izan da, eta euskararen erabilera erronka nagusi dugula aintzat hartuz, gaurko mai honetara ekarri nahi izan dugu, gai hau eta horretarako orain aurkeztuko dizkizuedan lau kideren laguntza izango dugu. Eskerrak eman nahi dizkiet, lehenik eta behin, maiko kide guztiei, luzatu zitzaien gonbitari baiezkoa emanetik, eta gurean. Nire eskuinetik hasita esate baterako, Mikel Irizar dugu, Mikel Irizar. Oso ondo eskarri asko iban, eta eguerdi zuei ere. Nik ordezkatzen dudan movimentua, topagunea da gizarte movimentu bat euskararen aldekoa, baditu 20.000 bazkide inguru, eta 15 bat urteko ibilbide luzea federazioak berak, baino 30 urtetik gora herriz herriko euskara elkarteak. Movimentu honek duela ia 20 urte identifikatu zuen euskararen eta euskararen presentarea gutzeko tresna garrantzitsu bat izango zirela eta horrekin zion bide bati. Zehazki Arrasaten hasi zen bide hori, Arrasate Press aldizkariarekin, eta bueno, bete-betean ezautzen dudan ez prozesua, utzi dazue harri buruz aipamentxo bat egiten. Hain zuzen ere, arrakasta kasu badalako. Eta hemen eskatzen zaiguna da, zer izan dan funtzionatu duena, eta zer balio lezaken aurrerantzean. Tokiko informazioaren garrantziaz jabetu zen Arrasate Press sortuzun taldeak, hurbiltasunak hizkuntzaren mugak gainditu zitzakela pentsatuz, etxekoa edo hurbilekoa argazki baten, aldizkari baten ikusten badugu, bueno, horre berak ia erakartzen gaituela eta hurbildu egiten gaituela edabide hortara, eta akaso argazkion simple baten ulertzeko alegina eitera animatu gaitzakela. Edo norbait balima dauko, konplizerema balima dauko aldamenean, hortan lagunduko diguna. Irutu zegoen oso tresna potentea zela. Tarun horri eman genion balio handiat, aurrintzen esfortzua. Baina ez hortan bakarrik. Lehenengo makosak, makintos kuadratu ahi, takatan zebiltzaten ahiak. Eta batzuan, autoedizioa ditzen zitzaion tresna bat, ez genekien oso ondo, baina, bueno, han ere, susmatu genuen, bazeola potentzialtasun handi bat. Hau da, imprentarekiko dependentzia eta horrek zekarren zailtasun teknologikoa gainditzeko tresna handi bat izan zitzekela, apostu egin genuen, asmatu egin genuen, eredu bat sortu zen, datu kontrasterako momentu hartan, Gipuzkoan nagusi zen egunkariak, Diario Baskok, autoedizioa ezarri zuen 3 urte beranduago. Hau da, 3 urteko antizipazioak lagundu zion arrakasta izaten. Kontua, zen eredua funtzionatu zuen, gero telebista bat etorri zen, inguruan aldizkariak hasi ziren, eta urte gutxiren bueltan, 80. hamarkadan, sortu ziren, halako 50 bat toki aldizkari, Euskal Herri toki aldizkari, telebista eta irrati batzuk, Euskal Herrian zehar, Euskal Herri osoko mapa hartuz. Ordurako bazeuden han hemenka aldizkari edo gaztelania hutsez edo aldizkari elebidunak, Arrasate Pressen eredutik aurrera danak euskeraz garatu ziren. Orduan, nik hor esaten dut euskerak irabazi zuen urrezko domina gutxitariko bazantzela. Leia librean irabazi. Eta hegemonia puduak, eta lehen hegemonia epatu dalako, bai zertu nahi nuke hegemonia, nagusiaren hegemonia eta argi berez dituztela. Komunitate, iztun komunitate txikiagoak, behar dituzte baita ere, beren hegemonia esparruak, eta azken finean, egoera egonkorra eta egoera orekatu izan daiteke hegemonia partekatua. Oda, esparru batzutan batzuk hegemoniko, baina beste batzutan besteak. Eta hori, guk uste dugu, lortu genuela hori, eta bide hortatik sakontzen ari gara, ze handik gutxira Arrasate Pressen aritik, handik 10 urtera, debagoienean sortu zen
ordura arteko edabide guztien batura eta batura artetik sortu zen goiena ditzen den enpresa bat, gaur egun datu bakar bat ematearen ostiralero banatzen du, eta bat mila aleko aldizkari bat, iruro eta bos mila biztanle dituen eskualde batean. Hau da, zati hiru inezkero, hogei mila etxe, eta bat mila etxe dituen eskualde batean. Hau da, etxe guztietan sartzen da euskarazko edabidea. Eta Debagoienean euskal hiztunak, elebidunak izango dira bieren inguru. Horri ditzen duenik hegemonia esparru bat irabaztea, eta iruditzen zait hegemonia partekaturako bide bat. Hortan ari gara, eta gero tokikoma aipatuko du aurreago, baina hori da tokikomen oinarria.